Zuzenean gaituzu beste gau batez, grupeton, gaurkoan, izenburuan ikusten duzuen bezala, inungo gairi gabe. Entzulen partetik entzun izan genuen, agian turra eta futbola nahikoa ikutu genituela, eta gaurkoan filosofeatzeko asmoz gatoz. Zuekin elkarrizketa bat osatu, ea komentario mitartez komunikatzeko aukera dugun, eta Mikel ere etorriko da aurrerago, ez dago oraindik prest eta libratzen denean edo afaria bukatzen duenean bera ere hemen izango da, badakizue adiktu lanetan bere iritzia emateko. Beraz, zuen zai gaude komentarioetan gauza jartzeko eta elkarrekin elkarrizketa polit bat osatzeko. Will frown, and that will bring everybody down. So don't worry. Aurreko batean lagun batek zioen, Aizak Ander, nire bizitzako prioritateak juerga, ondoren kirola eta ondoren ikasketak dituk, esaten zian lagunark, eta nik esaten nion. Motel, juerga uztak, prioritateak aldatu beharra uzkak, eta berak ez zion, ez? Batzuk, hori, bizitzan beste filosofia bat dutez, juerga lehentasunean jarriz, pandemia egoera hontan juergak alde batera utzi ditugu, baina batzuk beti bilatzen dute eskapadatxoa, hori, afaritxoak edo etxean bertan kontentillo edo pozik jartzeko, edo zein eskusa baliatzen dute, eta guztiz onargarria ez, azkenean, gizakia beti izan da kezkak eta zalantzak dituen animalia bat, animalia kontzientzia duna, eta beti bilatzen dugu hortik alde egiteko bide bat, eta askorentzako hori juerga da, eta juerga dagoeneko bereziki gure adinean, 21, 22, 20 urterekin, beste guztiaren gainetik azaltzen da batzuen bizitzan. Entzule, galdetu nahi dizuet, zuek bizitzan zer duzue prioritate bezala? Juerga gusto galduzue? Edo ikasketetan oso zentratuta zaudete? Kirolari sutsuak altzarete? Entrenamentu gogorrak egiten dituen horietakoak? Mikelen antzekoak? Edo kirolak pereza ematen dizue? Gehiago nahi gustatzen zaizue zinera joatea, liburuak irakurtzea, lasai egotea, edo beste alternatiba, lagunekin ondo pasatzea? Erreko plazara jetxi, kontu batzuk esan, eta gu hemen egoten garen bezala, de txatxareo esaten den bezala, ez, eozein gai hartu, eta lasai, zerbeza bat hartuz, eguzkiari begira gozo egon. Eta agian esango diazu ez, Ander, lo hartuko dut kanta honekin jarri azuzeoze martxosoa, eskatu beldurri gabe eta hemen musika aldatzeko prest gaude, zuen eskaerak bereatzeko prest, beraz, esan lasai. Gaiari helduz edo pixka bat prioritateak aztertuz, nire kasua igual aztertuko dizuet lehenik, nire kasuan adibidez, juerga, bere garaian juergistan itzen, juerga ugari botatakoa, eta benetan gozatzen nuena, agian batzuetan gehitxo, baina gaur egun ikasketetan zentratzea logikoagoa dela iruditu zitzaidan, eta adinean aurrera joan ala, pixka bat denok hartzen dugun bidez, ikasketak, lana, pixka seriotasun gehiago, kirola ere egiten dugu ugari,
agian batzuen ustez behar baino gehiago, ez dakit, neurria hartzea ez da erresa izaten, baina bueno, bakoitzak dugu gure bizioa, gure hobia, gure faioa esaten dutena buruan, eta horrekin aurrera, egia esan, kirola asko gustatzen zaigu, eta podcastean orain arteko ataletan konprobatu izango zenuten, ez? Oso erabat hortaz aritu garela hitz egiten, baina bueno, hortaz aparte ere beste hobi edo denbora pasa batzuk bilatzen ditugu, ez? Gorputzak nahikoa da esaten digunean, ezin baita kirol gehiago egin, eta hobe beharrez, geratu egin behar, eta liburuak ere gustoko ditugu, lagunekin kontuak esatea zer esanik ez, egun guztiak kontutan pasatzen dugu, isildu gabe, eta kontutan ez denean, beste lagun edo jende bat zuri entzuten ez, informatzen, gustatzen zaigulako besteak beste, gai askotaz zer jakitea ez, kuriosidadeak, beti jende kultua izatea, nolabait, jantzia, ez dakit alagaren, baina bueno, agian egun batean lortuko dugu, bidea nik uste hori irakurtzea, podcastak entzutea eta bar dela, eta batzuen ustez agian workaholic inglesez hitzak deritzon bezala, agian adiktuak bihurtu gaitezke lanari, produktibitateari edo guk uste duguna produktibitatea dena, eta relajatzeko demorarik ez. Beste batzuk lehen esan dudan bezala, nahiago dute juergan zentratu, bizitza bizi, eta preokupazio askori gabe buruan, bizitzan aurrera segi. Beste filosofia bat. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Kanta benetan ederra, Let It Be, Let It Be, berak dio ez, utzi izaten, utzi bizitzaitez lasai eta utzi izaten izango dena izango da. Pixka bat lasai hartzazu bizitza, batzuri hainbeste kostatzen zaigun hori, orain gainera pandemia egoera hontan batzuk estresatuta dabiltza. Karo, kontrolpetik ateratzen gara ez, situazio berri batzutan sartu, ez daki gure etorkizuna nondi joango den eta lasaitasun hori galtzeko arriskoa izan dezakegu. Gure ikasturtea edo nolabait esateko orain hasi da, abuztuaren ondoren, jendea etorri da berriz ere atzera eskoletara, lanera eta bar, eta ikusten da gauzak ez direla lehengoak, eskolak itxi beharrak, enpresak ere isten, baina bueno, hauek langileak botaz, kasu hontan, eta egoerak zailtzen. Beraz, situazio zaila eta agian kanta honi kaso gehiago egiteko momentua. Yeah, there will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Esan beharra dukat, ni ere aste honetan hasi naizela ikasturtearekin, klasean hori situazio arraroak ez, maskarillak, distantziak, egunero toki berean eseri beharra, gelatik 50 minuturo atera beharra eta eskuak beti hidrogelez masaiatu beharra, nolabait esateko, baina bueno, gustora ez, azkenean adinean aurrera zoazela ere, eskolari ez dakit gustu hartzen bukatzen duzu edo probetxu ateratzeko entornoa dela iruditzen zaidalako, ze azkenean klasera beti joan izan gara behartuta ez, hau ikasi behar dut, hau aprobatzeko eta bestela amak bronka botako didalako, baina bueno, pixka bat ez dakit heldutasuna den, adina den, denbora aurrera joan ala hori, buruak ere erreflexionatzeko denbora izan duen, klaseari probetxu ateratzeko
intentzioarekin joaten gara ja klasera, eta ez dakit azkenean nire kasuan adibidez esango nizueke master bat egiten ari naizela, eta master hontan aukera dago adibidez lan ikaste partekatzea egiteko, eta nik uste bide polita izan daitekela, ze azkenean gaur egun oso zailago enpresa munduan sartzea, eta praktiketan zuk daukazun hobena erakutsiz gero agian aukeratxo bat izan dezakezu enpresa hortan jarraitu ahal izateko. Ez dakit, zuen egoera ere igual antzekoa izan daiteke, ikasketa bukatzen, karrera bukatzear, eta azkenean mundu berri baten sartzen gara, ez? Beti agian 0-tik 20, 21, 22 urte bitartera ikasketa munduan egon izan gara, beti izan dugu, datorren urtean urrungo kursoa, eta urrungoan urrungoa. Eta ez dugu beharrik izan, inoiz planteatzeko, ostras, datorren urtean ja hau bukatu egiten da, eta zer egingo dut. Baina guri behintzat iritsi zaigu puntu hori, eta nik uste ez dela erreza salto hori ematea, ze azkenean lan mundu batera zoaz, kompetentzia oso gogorra den, eta zuk bilatu behar dituzu, edo zuk atera behar dituzu babak eltzetik zeo zer lortu nahi bazu. Bestela, askok ikusten diren bezala, beti izango duzu gustatzen etzazun lan bat, edo besterik gabe lana bilatzeko ezintasuna, eta paroa, gozea eta diru falta. Tristia da egoera, ze gaur egun agian ez da dena gure kulpa ere, ze agian Espainia mailan egia da oferta gutxiago dagoela lanerako demanda baino, hau da, enpresariek aukeratu egin dezakete beren enpresako postu bakoitzerako zein nahi duten, eta postu bakoitzerako 2, 3, 4, 5, 6 alternatiba dituzte. Honek zerrek hartzen du beste 5 kanpoan geratzea. Orduan eta hartzen duten horrek ez badu betetzen edo ez badu behar besteko maila ematen, segituan daude beste 5 bera ordezteko, beraz dagoen lan prekaritatea eta soldaten soldata kompetentzia gogor hau benetan kezkagarria, eta azkenean beste kezka bat, ez, beti bizi izan gara gurasoen etxean, goxo, dena gastu guztiak kubrituta, eta ikasteko helburu hutsarekin, eta uste genuen ikasketak oso gogorrak zirela, eta azterketak kriston estresa ematen zutela, baina igual konturatuko gea, behin lan mundura salto egiten dugunean, benetako estresa orduan etorriko dela, ze guk bilatu behar dugu nondi joan, lehen esan dudan bezala, guk bilatu behar dugu babak nola atera heltzetik. Kanta honek behar bada belarrian sonatuko dizue, edo ez dakit ezaguna egingo zaizue, kanta hau Prison Break serie ospetsuko kanta da, eta gogoratzen baduzenik nahi estena hau benetan buruan geratu zitzaidan, ze Prison Break dira kartzelan elkartzen diren tipo batzuk, kartzelatik ihesaldia antolatzeko asmotan. Eta benetan kartzelatik ihes egitea lortzen dutenean, bat autoan doa, haize hartuz, gozatuz, benetan aske dela sentituz, eta kanta hau jartzen diote. Pixka bat, kanta hau ere paradoxa bada, ze konturatzen gera, serie honetan zehar, naiz eta kartzelatik atera, agian loturarik handienak, gero kanpoan gaudenean baititugu, diru beharra, konpromisoak, gure estatusa mantendu beharra, gizartean onartua sentitzea, eta bar. Kartzelako lotura hori agian ez dugu, baina gehiago lotzen gaituzten kateak agian bai.
loturak aipatuz, gure lankide edo kide den Mikelek adibidez, orain esan aurrekoan aipatu du birritan, hori negozioa irikitzeko asmotan dabil, akademiatxo bat, Iruran herrian bertan, eta lehen pertsonan bizitzen ari gera eta bereziki bera honek sortzen dituen loturak. Honen arira esan dit oraintxe ezin izango duela gaurko zuzenekoan egon, beraz ni bakarrik izango nauzue, agian pixka bat pixutxu egingo zaizue, baina bueno, igual zuzeneko laburrago xo bat egin eta konformatuko gara. Eta honekin esatera ninduana da, Mikelek ere loturak kartzelan ez dago, baina loturak nabarmenak bilatzen ari dela, negozio batek dituen gora berak, lanak eta bar handia baitira. Nik uste berak etzuela espero benetan zelan suposatuko zion, baina orain bizitzen ari da ikasturte hasiera hontan, benetan euneko dedikazio eskatzen duen zerbait dela, eta hemen inork ez duela ezer oparitzen. Zuk negozioa zuk ireki nahi baduzu eta gauzak ondo joatea nahi baduzu, zuk egin beharra dukazu lana, eta bai lagunak oso ondo daude, familiak ere lagunduko dizu alduenean, baina hemen lana beltz egin behar duena zu zeu zara. Redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. Gaurkoan ere, gutaz pixka bat hitz egin da, zuen entzuleon gora bera jakin nahiko genituzke, zertan zabiltzate, ikasketak, autonomoak zarete, negozioak dituzue, enpresa handi bateko kide zarete, estresatuta zaudete, ikasturte hasi bestain laizter oporrak nahi dituzue. Konta ezaguzue zuen berri, eta denon artean elkarrizketa osatzeko moduan izango gara, ea desahogatzeko tartea ere bihurtzen dugun grupetoko txoko hau. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Oh, have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop at the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Yes, some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Kanta benetan polita eta interesgarria Bob Marleyen hau, Redemption Song. Bertan aipatzen digu gobernua, entitateak, hauen kontra borroka, barkamenak eta bar, gaur adibidez klasean komentatzen genuen. Enpresa pribatuetan benetan kontatzen diguten gezurra edo diskursoa da lehenak langileak edo pertsonak direla. Gerente baten diskurtsoan lehena langileak direla, langileak zaindu behar direla, enpresaren baliorik handiena bera dutela, lehentasuna direla. Baina esaten zigun irakaslea ere gu bezala filosofo xamarra esaten zigun. Gauza gaizki daudenean eta krisi latza dagoenean kaleratzen lehenak langileak dira. Ez da planteatzen, 10 gara eta soldata jetxi eta nolabait jarraituko dugu. Ez, 10etik 7 jetxiko gara eta 3 kalera. Eta orduan sortzen da benetan beldurra. Beldurra ere gizakiok mugiarazteko erraminta benetan erabilia, ez dakit efikaza, baino erabilia bai. Azkenean deno dugu instinto hori ez, leiho bat ikusi ezkero korrika ateratzeko, fight or fly, inglesez esaten zaion moduan, edo borrokatu edo egan egin. Eta enpresa bat ixtera doanean edo kaleko postuan ikusten garenean deno gara edo zer egiteko gauza. Hau bai, hori bai,
ez dakit ze puntutaraino beldurra eraginkorra den, beti beldurpean lanean aritzea eta estrespea horretan bizitzea. I'd really love to ask, is there a place for the hopeless sinners who has hurt all mankind? Just a Savior's own belief. One love. What about a one heart? What about let's get Aurrekoan besteak beste irakurtzen nuen liburu bat non zioen zuk bizitzan zehar zenbat eta gauza gehiago egin, saltsa gehiagotan sartu, adibidez podcast bat sortu guk egin dugun moduan edo herriko ekintzetan parte hartu, serendipity inglesez zioen terminoa idazle honek, eta honek zioen zenbat eta saltsa gehiagotan edo saltsa gehiagotako perrexila izan, kasualitateak, zorteak, destinoak irrifarre gehiago egingo dizula. Azkenean jendearentzako ezagunagoa bihurtzen zerala eta azkenean gero zortea izate hori edo aukerak etortze hori handiagoa edo aukera handiagoa dituzula zorte hori zure etortzeko edo aukerak etortzeko. Etxean sartuta baldin bazaudeko bazuloan ezerrin gabe lo eta jan besterik ez, normalena da jendeak zurekin ez kontatzea eta bizitzako kasualitate edo kasualitate horiek ez gertatzea zure bizitzan eta benetan esango dugu, ostras, behi da honek ze sortea edukidun, baina sortea ez alda bilatu behar den zeozer bizitza hontan. Gaur bertan, podcasterako kolaboratzaile bila ere bagebiltzan, guk hainbeste kontrolatzen ez ditugun esparruetan, benetazko adituak ekarri alizateko eta zuei informazio beretan baliagarrea eman alizateko, baina nik uste proiektu interesgarria zela pertsona honentzako ere hemen sartzea, eta bere backgrounda aztertuz, berari ere proiektu honek mesede egingo liokela pentsatzen genuen, eta benetan bere jakinduriarekin eta bere ikasketekin erlazionatutako zerbait zela, baina ez esan digu, eta ulertzeko izan daiteke aukera, baina azkenean hori esaten nuena, ez dakit, aukerak bilatu egin behar dira, eta zenbat eta saltsa gehiagotan sartu, aukera gehiago etorkizunean zorte horrek irrifarre egiteko. Orain berriz tokatu zaigun kantua erromantiko xamarra ez, eta esango duzu, Ander, agian erlazioetaz, nesketaz, mutiletaz hitz egin beharko duzu, baina nik zera erantzuko nizueke, asunto hauek ja niretzako sorginkeria dira oso zaiak, ni mutila izanik neskak ulertzea misterioa ez, mutilak ez dakit sinpleagoa garen edo zer kristo, baino misterioa da guretzako oraindik benetan mundu hori ulertzea eta benetan resolbitu gabeko enigma bat gure bizitzan oraindik behintzat.
esan bezala zuen iritziak ere gustoko ditugu eta jakin nahiko genituzke. Orain arteko gaur 8. Zuzenekoa edo podcasta grabatzen gaurkoan ni bakarrik, baina orain arte grabatu ditugunak 7 izan dira eta gai ezberdinak aztertu ditugu eta jakin nahiko genuke zuei ere ze gai interesatzen zaizkizuen, ze bideo izan dituzuen gustokoenak eta ze gai jorratu ditzakegun oraindik egin ez dugunak. Ikusi duzu, futbola, turra, kirol gehiagotan ere sartu gara, hortan ez daukagu arazorik hortaz hitz egiteko, eta filosofiatzeko ere ez, gaur ni bakarrik nauzue, eta bakarrik, beti konversazioa edo elkarrizketa sortzea zailagoa izaten da, baina, Mikel itzultzen zaigunean hemen izango da eztabaida gaia ez, aurrekoan esaten genituen, eztabaidatzeko ideiak, janariak, bizitza bera, gaur egun gazten bizitzan gaztek zer egiten dugun, zer den normala, zer ez den, lehen esan dituanak, kirola, juerga, ikasketak, lana, zenbat urterekin pertsona bat heldu egiten den, ez dakit, gauza ezberdinak ez, eta gure bizitzako fase ezberdinak pixka bat aztertzeko eta filosofatzeko inungo arazorik ez. Entzuten duzu agian ondotik kanta polita hau merezi duena atentzio pixka bat jartzea. Udaontako beste reflexioetako edo pentsaeratako bat etorri zaidana burura, zera guk hori da, kirolariak izan da, beti ohitura ez, Pirineo aldetara joateko, mendira, bizikletan ibiltzera eta bar, eta benetan hemen inguruko txoko eta mendiak ezagutzen ez ditugunean. Beti dago glamour hori ez, kanpora joan eta Instagramera argazkia igo, itxura pixka bat egin, begira ze tontor egin dudan, begira ze lurra, begira ze bistak, eta gero hemen Aralarko jolas parke horretan pauso bat bera ere egin ez dugunean. Aurtengo udan pixka bat hortarako aukera izan dugu, eta lagun bat eta bio asko ibili gara inguru hortatik, eta aipatu beharrekoa ez daukala bat ere inbidiriarik Aralarko inguru horrek Pirineoekin. Bertako larreak, bertako zelaiak, tontorrak, haizea eguzkia, animaliak, lasaitasunak, ikaragarria eta guztiz gomendagarria. Ez dago urrutan gozatzeko eta konturatzeko privilegiatu batzu garela Euskal Herri hontan bizi garenok. Eta Bob Marleyek dio ez, everything's gonna be alright, dena ondo joango da, ez kezkatu eta dena ondo joango da. Ni berezikien naiz, filosofia honen oso aldekoa ez, gauzak ondo joatea ez alda, bilatu behar bizintza hontan, ez dakit, kasualidadeak izaten dira, existitzen dira nik uste, baino kasualidade edo zorte hau ez alda, bilatu behar. Zorterik ez da, bilatzen ez duenarentzat, zioen bertso batzutan, aspaldi entzun dituen bertso batzutan Unai Mendizabalek, eta nik uste halaxe dela. Zortea bilatzen duenari datorkio, eta zeruari begira zaude, handik Ama Birjina jetxiko ote den, zorteak ez dizu nik uste lagunduko.
bestalde, pandemia egoera hontan denok argi ikusi dugun fenomeno bat digitalizazioa. Nik lehen pertsonan bizitu izan dut lehengo urtean karrera amaieran eta urtengo klase hasiera hauetan digitalizazioa eta bai, ala beharrez ala gertatu da, denak ordenagailu bitartez konektatzen gaituzte, baina nire uste apalean behintzat gauzak asko galtzen du. Zuk klaseak adibide garbia dira. Zuk klasean transmititu ditzakezun sensazioak ordenagailuko pantaila baten bitartez transmititzea oso zaila da. Denok ikusten ditugu ikasleak etxetik barrena, klasean atenditu gabe, eta benetan zaila da, klasean zaila bada atentzioa mantentzea eta benetan klasea entretenigarri bat egitea, nik uste etxetik ikaragarri zailtzen dela gauza eta ia ezinezko bihurtzen dela. Digitalizazioa ona da, baina nik uste garbi esatera atzera pauso bat, gizakion arteko harremanetan eta benetan informazio transmisio edo sensazio transmisio horietan, kasu espezifiko horietan behintzat atzera pauso nabarmena. Covidak gainera gauza asko kendu dizkigu eta aurrekoan beste lagun bati komentatzen nion. Faltan botatzen dut, ez dakit, orain dela urte batzu bakoitza bere karreran geundenean, bere ikasketetan, beste batzuk lanean, eta aste guztia agian ikusi gabe, eta asteburua iritsi, plan bat egin, edo goizean kirol pixka bat larun batean, gero siestatxoa deskantsatu, eta gauerako plana, afaria, lagun artekoan gustora egon, kontari, astean nik zer egin dudan, beste ark zer egin duen, oso gustora egon, tartean pixkat hidratatu ere, gaueko ordu txikioitan importantea baita ez deshidratatzea, eta horrekin batera, juerga pixka batekin gaua bukatu eta etxera zer gehiago eskatu diezaiokegu bizitzari. Eta hori kendu digute, afariak eta egiteko badugu aukera, baina gero juergarekin agian rematatzekoa ez, eta nik hori egia esan, faltan botatzen dudan zeo zer da, azkenean gaztea gara ez, eta gorputzak pixka bat eskatzen du ez, mugimendu hori, saltsa hori, eta hori kendu digute, eta hori pena bada. Eta kanta triste baino polita honekin agian zuzenekoari amaiera eman diezaiokegu, gaur ni bakarrik izan naiz eta horregatik agian zuzeneko laburragoa ez, gainera gairi gabe ere etorri gara gaurkoan, pixka bat improvisatzera, eta nik uste dut, elkarrizketa baino gehiago monologo pixka bat egin dut, baina ala suertatu da, eta ez dakit, entretenitu zaretelakoan agian, hori zan helburua pixkatez, eta espero dut lortu izana, hori, bizitzako erreflexioak eta kontu eta txorakeriak bilduz ordu erdiko podcast labur honetan, eta esandakoa, kantu honetaz gozatu zagian agurtzea tokatuko da eta zuzeneko ni itxiera ematea.
Kanta ere guztiz aproposa pandemia edo COVID honen asuntuarekin, airea, hainbeste deseatzen dugun airea, hartu ezin dugun airea, hainbeste maskarilla, higiene, lotura, airea ezin dugu airerik hartu. Gaur klasean ere ni sufritzen, gaur egun hauek beroak egin ditu zona edo alde hontan, eta aire falta, maskarillak kendutako aire preziatu eta freskoa. Kanta guztiz aproposa situazio edo egoera honetarako. Eta esan dagoa, kanta triste baino polilonekin, igual amaiera ematen joango gara podcastari, gaurko podcast guztiz random honi, gaur bakarrik izan duzue, hori gai ezberdinetaz edo gairik atera gabeia, hitz egiteagatik. Aipatu, bihar etzi, urrungo podcastean Mikel bueltan izango dugula, aditu lanetan, bere urrezko informazio hori gurekin partekatuz, eta agian ez dela gaur bezalako txapa izango edo monologa izango, beraz esan dakoa. Urrungo podcastera arte, eta espero dugu bertan elkar entzun eta elkar ikusi ez, baina komunikatu ahal izatea. Plazer bat gaurkoan ere hemen izatea, eta beraz beste bat arte.